Etxeko txikienek udaz gozatzeko zeregin ezberdin baten bila bazabiltza, Donostiako Elizbarrutiak bere hiriko udalekuetan alaitasuna, kirola eta bizikidetza kristauaren esperientzia eskaintzen dizu. Udalekua datorren ekainaren 23-29 ospatuko da, itxaropena besarkada bakoitzean, Goiburupean. Migratzaileak itxaropenaren ikur leloarekin, migratzaileen pastoral ordezkari eta eragileen jardunaldia ospatu zen Madrilen. Bertan 55 Elizbarrutietako 100 persona baino gehiago bildu ziren, tartean Gipuzkoako ordezkaritza. Harrerak eta abegikortasuna gure kristautasunean duten zentzua eta lege esparruaren ezagutzara hurbilketa landu ziren topaketan. Zabalitago jada, jubileo urte santua dela eta irailean 24-ko 29 Erromara joateko Elizbarrutiko erromesaldian izena emateko epea. Parte hartzaileek 5 egunez Erroma ezagutzeko aukera izan eta Vatikanoan ospatuko den katekistentzako jubileoan parte hartuko dute. Martxoaren 31-tik apirilaren 4 gure Fernando Gotzainak Espainiako Gotzainen osoko batzarrean parte hartu du Madrilen. Batipat Gotzainak 2030 urtera arteko pastoral ildoak zehazten aritu dira.